Orozkorrok elkarte eta festivala aurkeztu zituzten atzo Donibane aretoan. Ba, bueno, hoy asmoa berez da, hoy rock and rolla komunitate edo elkartasunez sustatzea eta gozatzea. Eta, bueno, horretarako egun osoko formatuko rock jaialdi bat antolatuko dugu. Ba, 7 talde inguru joko dute. Ba, jaialdiaren berri, ba, bi partetatik jaso al dituzue. Batetik sortu dugu web horri bat, dala orozkorrok.eus. Eta bestaldetik, ba, sare sozialetatik, ba, Instagram, Facebook eta Twitter bidez, abildua orozkorrok izango doia zela, ba, bertatik dan argitaratuko dugu. Eta, bueno, urtarrilaren 17an hasiko gara taldeen berri ematen. Bueno, momentu zentratuko gara jaialdian, lehenengo urtea izango delako eta nahiko erronka potoloa izango delako, baina pentsatuta daukagu ere musikarekin lotutako ekitaldiak egiten jarraitzea, hori seguru.